2005 urteko lege bat da, aitzindaria izan zen, baina, ia 15 urte pasatu dira, gure gizartearen egoera aldatuta, eta, beste araudi batzuei ere, erantzun egokia eman behar jako, egokitu behar da, beste araudi batzuetara, adibidez Istanbuleko hitzarmenera, ez? Eta horregatik, planteatu da, berritze edo egokitze prozesu hau. Badakizu zelan gobernuak planteatu zuen helburu bezala emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko tresnak sendotzea, prebentzioan ere indar gehiago jartzea, eta helburu horrekin pentsatu zen egokina izango zela legea bera, ja dugun legea bera, indartzea. Segatik, 2005 urtean jada, aurre ikusita zegoelako bertan kapitulo berezi bat egotea, 7. emakumeen kontrako indarkeriari erantzuna emateko, ordun eta orain ere uste dugulako lotura apurtu ezina dagoela berdintasun eza eta emakumeen kontrako indarkeriaren artean. Eta hori dio Istanbuleko protokolo horrek? Hori da. Eta helburu hori kontuan izan da, esan duzun bezala, hasierako diagnosi bat egin zen, hasierako diagnosi hori egiteko prozesu parte hartzaile bat martxan jarri zen, 3 lurraldetan egin dira batzarrak, ekarpenak jaso ditugu, eta ekarpen horien arabera, lehenengo zirriborroa aurkeztu zen Emakundeko Zuzendaritza Kontseiluan, eta gero Gobernu Kontseiluak onartu zuen, eta, orain esan bezala, pasadan ostiralean bukatu zen epea, herritarrek ekarpenak egiteko, eta ekarpen horiek, gure helburua da ekarpen horiek txertatzea lehenengo zirriborroan, eta horrekin bigarren zirriborro bat lortzea.